botatu dela bere ondoan. Begira, anderen olore, armiarma txiki bada. Armiarma? Eta antzugea da bilarrastaka. Eta kanpailoneko xarrak esnatzen ari dira. Jaikoa, zer erakutsi balira zute orain? Ziztarea? Horregatik ikuskizun hau, taldarera beten dizunari buruz da.
hori da. Zizareak eta errak onak dira. Demasak! Begira hor! Baina niri argiarrik ematen diate beldurra. Eskerrik asko andereño, oso atsegina zara, baina oraindik zerbait daukat egiteko. Bai, badakit zer diozu. Armiarmak inoiz ikusi dudan gauza beldurgarrienak dira. Batzuk argiarenak, besteak txikiak, ni behintzat denekin beldurtzen naiz. Mesedez, norbaitek izkutatuko alnau. Sagarratzen dago biltzen argiarma bat. Nire ondoan eseritzen da. Hobe duzu mugitzen bazara. Hori da esan dezakedan bakarra. Armiarmez betetako armiarma sari bat hurbiltzen ari da.
isilean alde egiten duzu, orain zuhaitzetan zaude, orain lorea. Udarako beti prest zaude, zure isatzeko kaskarrioan ikus dezaket. Egia da, zugeok horixe egiten dugu, baina gauza honak ere bai. Utz diezadazue zuei abestu. Lagunok, goze naiz eta nire botela batzen dut. Orduko, irunean etxeotan beharra dauzka
eta ni ona.